Txikitazaleak, egunon, gaur emankizunak lehen zatia itxasun iraganen du. Lapurdiko herri hau bilakatu baita azken 30 urte hauetan mundu zabaleko kantu espresio gune importantea. Beñat Asiarik sortu zuen aerobiko festibala. Julenek, semeak, hartu berri du honen segida. Kantua, sorkuntza, festibala bera, aipatuko ditugu ondoko minutuetan bi Euskal Herriko ahots apartekin. Adiskideak hemen gira, krakada deitu gunean, eskertzen ditut bide batez, Kristel eta Michel beraien ongi etorria emanik. Plazer dut ere bai zuekin izaitea, Beñat eta Julen gurekin bat egiten duzie, beraz. Lehenbiziko galdera zen eta hastapenean kantua baita zuen ibilbidean. Orduan, kantua zer da? Zer zaizu, Beñat? Aha. Niretzat abestia da gizaki baten adierazpen sakonena. Hori eranen dut lehenik. Ez da ahotik, bakarrik ateratzen gorputz guzitik eta batez ere bihotzetik. Hau da, lehenetako kantua. Bihotza aipatu dunez eta olerkian egoiteko. Zentako ez, eta pentsarazten dut atxuliren kantu bati, eta zentako ez, jaiten alitaike bihotzeko argi edera dela. Ze nik ere nota zonbait hartu nituen, eta behin nola idatzi nuen, basa ahiden inguruan, piskat ari nintzen idazten, eta hitz horiek idatzi nituen. Beraz, basa ideak aipatuz eta beraz kantua. Munduaren edertasunarekin bat egin kantuaren bidez. Basaideak kantatzea, bizi dena maitatzea da. Eta norberaren hertzetaraino aurreratzea. Behar bada haien inguruak ezabatzeko eta ingurumenan morgiltzeko. Soria bilakatu, kantua bilakatu, desagertu. Dudalari zerbait pena zuzaitu dagun lehena ihesleku berena zure aldera tinguratzen naiz ahalik eta maizena mundu leku maitena zuri zordautzu naizena izana eta Nik eranen dut amodioa eta askatasuna baita ere. Kantu bakoitzak esperientzia garrantzitsu bat bizitzeko aukera maiten dizu. Bai, amodioa. Egia, arrazoin duzu. Adibidez, Georgiarrek erraiten dute maitatu behar dela kantatzeko. Eta nik gisa batez alderantziz eranen nuke kantuaren bidez maitatzen aldela. Eta dantzaren bidez baita ere. Nik uste dantza eta kantuak baituztela gauza amankomun
anetz, egiaz, bide bat maiten dutzula maitasunerat heltzeko eta horren partekatzeko. Eta uste dut gizakiak maitasunaren beharra badula, ez? Zentako kantatzen dugun, maitatzeko, ara. Eta munduekin, abereekin, zuhaitzekin bat egiteko. Hori ikasi ditut ene delako maisuekin, lotura hori ez da galdu behar. Bizitze molde gaitza, mende horori deklaratu. Moi, tu vois comme ça, on m'a appris comme ça. Laurie Deutsch, il chante plus droit. Lui. Un peu carré, oui. Oui, lui, il va chanter. Haide de lesiu juntam, haide virget cantatu. Tandis que moi, c'est pas ça. Haide de lesiu juntam, haide virget cantatu. C'est plus facile à l'autre façon. Oui. Et c'est plus... Pour moi, c'est plus... Je préfère celle-là. Plus... Oui, oui, un peu tombant comme ça. Un peu tombant, ça remonte comme ça. Oui. Et... Bainat, kantu tradizionala biziki maite duzu, horrekin hasi zira ere bai, baina aski fite zure ibilbidean jo duzu bertze musika egietarat, jazz egierat eta baita ere improvisaketa edota experimentazio egietarat. Ez dira zerutik etortzen, zure ahorat, zure bihotzera kantuak. Asmatu behar dituzu eta bisitatu izan behar zira kantuekin eta hortik ateatzen da zerbait edertasunaren bidean. Eta hori ikasten duzu, Itxuberoko kantuak kantatzen ari zirelarik, hori ikasten. Eta pasaporte bat, ukaiten ahal duzu agian, deskubritzeko mundua nola den. Eta harremanetan, zure baitako izaitea aberasten dizu, bai, hori bai. Eta pasaporte horrekin izaniz munduan, bai, poz handi batekin, eta ez ene kultura ez dut ahantzi, baina aberastu. Eta partikulazki egia erran jazz hori buruz, bai, zenen tipi-tipitik entzun dut nik jazza ene etxian, ene aitaren adiskide baten etxian, sentitu dut han bazen eta artistikuk eta poesia initz, askatasuna initz. Elargi lauten batzer hori zen, zuri jorri gauko zitu zorri. Igeleian dute, igelio zoroa, igelio zoroa. Orain aldiz, intzirika daude, igelioa. Igelio zoroa, zoroa. Segitzen dugu, beraz, zurekin Julen aratago, joanez, hitz joko miserabererik egin nahi gabe, baina diot aratago baita zuen taldea. Beraz, hor ere bai, beti aintzina, beti bide berriak jorratzen. Bai, barkatuko zuzenduko zaitut, talde taiko bat. Bai. Proiektu andana batetan parte hartzen dudalakotz. Eta baita ere nola dantzaren laguntzeko, hori kasik beti danik eta izigarri maite dudana. Haratagon lau ira, hola sortu baita proiektua, bada klarineta jotzaile bat eta duduka jotzen du Armeniako klarineta tradizional hori. Nikola Najot deitzen da. Badugu Jordi Kazain baita ere violon delakoan. Violon da, nola biola gamba edo holakoaren kontrabasua.
Laukotea osatzeko badugu baita ere Bastien Fontani eta hurak jotzen ditu bai Zaharbeta, beraz Vielarru delako hori, eta baita ere banjoa. Eta hala, ni kantuan baita ere txuntxunan, nola zez. Baina egia da, haratago, baina baduela gauza berezi batenetako. Bere bihotzean basaiak eramaiten ditu. Eta behar bada eskolegiko kantuetan sakonena eta kutxunena dutana hori dela basaida. Pentsatzen alda, zaharrak direla, bai, hori bai, eta artzaingo munduaren baitan edo artzainek berek zituztela asmatu. Basa, ahaide, beraz, ahaide jadanik. Ahaidea melodia, eta basa munduari lotua dena, beraz, basa mundua, basoa, oihana, baute gauza zinez arkaiko eta berezi bat basaideak. Eta ez dute hitzik, ez dute hitzen beharrik ez da ere. Eta melodikoki, artistikoki altxorrak dira gainerat. Kantu modalan sartzen dira modalitate bereziak baituzte, janai baita bai nota eskala bereziak, hortako zonbaitak uste dute pixkat ekialdetik edo erri Arabiako errietik jiten aldirela, baina egiaran Europa osoan lehen hola kantatzen zen. Eta gero pianoa asmatua izan zen, eta gitarra baita ere, eta kantua eta baita ere eskualiko kantua bizi zeno jadanik lurpean eman zuten. Aurkezpenean adierazi dudan bezalaxe, itsasun gaude, zeren eta Aerobiko festivalaren sehaska beita, nolabait, uztaila oroz ospatzen den hitzoren importante hori, kantuarena. Sortu duzuna, Maite zure bide lagunarekin, Eskandrai elkarte kideekin, hau zer da? Holandako, Inglaterrako, Alemaniako eta Etats-Unis d'Amerika hango jazz musikariekin aizan izni eta harremanetan. Eta ikusi dut, agian, eskolegian, beharrezkoa zen, olako artean arrostegi honi bat. Eta, sua behar duzu, arrostegia egiteko, sua, Kemena. Bakizu kemena eta arrotza. Ez ozen duzu eta arrotzaren kantua. Eta bai. Hori egin dugu azkenean, elkartzeko, elgarbintzatzeko, baita ere, eta gozatzeko publikoarekin, holako sorkuntza aldetik, eta hori egin dugu. Ez kontsumitzeko artean, bakizu komerzial munduan, baina zerbait
sortarazteko hemen herrian. Nekez izan da leku bat atxemaitea, zeren hainbeste lekutan izan gira kontrabanda poetikoa egitea. Baina azkenean hemen eta atxeman dugu leku eder bat eta beharrezkoa festival hori sortzeko. ¡Aupa, Ligantino! ¡Vamos! ¡Au! ¡Herne, herne, herne! ¡Primitivo! ¡Ay, ay, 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 Hogeita hamar urteak ospatuko ditu festivalak, 58 urte ditut, eta beraz, erran dezake, kasik betidanik hori ezautzen dutala, eta nire biziaren parte izan dela. Baita ere, gisa batez egin nauela, eta eraiki nauela, jan nahi dut. Ez nintaike baina bate guai nizan dulen, ez balin banu Errobizko festivala ezagutu. Eta ez balin banitu olako gurasoak gukan. Ez da ere, xantza handia gukan dut. Hortan, anistasun hortan eltze, hortan haunditzea, eta desberdintasunari idekia den beraz zera ingurumen batetan eta giro batetan. ያልፈለኝ ይሆናል ደግሞ አሳበሳጨኝ በመመልከት በሌላ ትለወጠኝ ሰው ከተፋቀረ አያጣም ይባላል አለፈ ቀን በተስፋ እንዴት ይደረጋል Eu vi mamãe hoje na cachoeira, sentada na beira do rio. Eu vi mamãe hoje na cachoeira, colhendo um lírio pra enfeitar o seu bongá. Aeróbico Festival! Lapurdiko itxasutik Zuberoako atarratzeraino salto bat egin dugu, zeren eta Zuberoan aipatu dugun bezalaxe, tradizio luze bat baita kantuarena eta laster entzunen baitugu zien kantu bat. Bera, proiektu berri bat ere, beste proiektu bat baduzu Julen, beraz, zer da? Hasi berri den proiektu hori, polifonia errundua deitu duguna. Beraz hor, kolektibo baten gizan, kolektibo amateur baten gizan hasi gira. Eta hor, barnean, ez dakit behar ba, bost bat pertsona dola gira. Eta zaiten dugu, bon, eskualerian bada usaia kantatzeko, hori bai segur. Baita ere binaka, hirunaka, baita ere abes batzetan edola. Baina ez da munduko beste eskualdetan bezala, adibidez Georgian edo Afrikako pigmen oianetan, edo baita ere Korsikan, polifonia ehundua deitzen dena, nahi baita, nun botzak eta kantarien botzak elgar jostatzez ehuntzen diren, eta batak besteari eragiten dakon nahi duzu. Eta hori, guai arte eskualerian ez da sobra ez ikertua eta ez praktikatua izan, eta hortan sartzen ari gira emeki. Beraz, zer zaizu orduan polifonia lantze hori? Ni hartzen nintzen beste herrialdetan ebiliz, bereziki bai, Kortxikan, Italian, Sardinian eta beste egunetan. Hor, herrialde bakoitzak zuela alako gauz kantagintza berezia. Ni pentsatzen agian guk ere bagenuen, baina galdu dugu, ez dugu deus hesaik, hortaik, amets bat bezala. Gurea egin sortu behar gehinuela. Bardin da, zuretzako, Claudine kantaia zirazu eta hor beste bide bat hartzen duzu. Beste bide bat ez dakit.
Egia da, sibotar kantoiak nik usu bakarka eman tutala, me hale lagunekin betik polifonia naigia hola ikertu gabe eta simpleki aitzez, betik bada botzen, bakotsak be lekian atzamaitia be botzaekin, me hale hor bada ikerketa habo eta hoi oso interesgarria da, justo hurrunago joiteko, azkenin. Adiskidia Madalen gaina hartan amaituko da, egunko saioa. Zinez eskertzen zutiet gurekin bat eginik, azken kantu bat emanen duzie, basaide bat, guk ere, hegaz eginen dugu beraz. Eskertzen ditut, txirita untan parte hartu duten lagun goziak, laster bat eginen dugulakoan nago, anartean. Untxa bizi? Izan untxa. Adio. Zier beraz.